aurten, udala aurrekontutan horrela txertatu bezala, Santillo jaietako aurre ikusita dakagu drogai buruzko testin programa bat txertatzea Santillo jaietan gazteria droga pixkat zatuta ez. Eta hortako, Santillo jaietan egun baten egongo da furgoneta bat. Droga erabiltzaile eta erabiltzaile hoiak elkartu ginen 1988 urtean eta 2002 urtean elkarte modun sortu egin genuen ailaket. Orduan, handik aurrera egin dugu hainbat proiektu arrisku murrizketa helarazteko jendeari. Zeren bidez, informazioaren bidez, batez bat, informazio objektiboa kontrastatute eta holan jendie ukitzeko irizpide bat, baina informazioan oinarritute. Orduan, testing programa da garrantzi gehien daukan proiektua, elkartean eramaten ditugun proiektuen artean, eta egiten duguna da furgoneta eramaten dugu, karpa bat antolatzen dugu, karpan jartzen dugu mai informazio bat, non dauz sustantzia bai legalak eta ilegalei buruzko informazioa, eta ere bai emoten ditugu kontsumibleak arrisku murrizketarako. Adibide bat jarriko dut, behar bada ez dalako ulertzen, adibidez kanutoak erretzen duen jendie, normalean Euskal Herrian ohikoa da filtro barik erretzea, geu komendatzen dugu filtroaren erabilera, arriskuak murrizteko, plazerrak areagotzeko, eta ere bai planifikazioa, momentua aukeratzea, eta hainbat gauza, azaltzen dugu nola sustantzia tolerantzia sortzen duten, eta bakoitzak baldin badauka informazio nahikotxo, aukerak hartu ahal izango ditu, eta bada pizkat ulertuta kontsumoa badagola, eta ez beti kontsumo arriskutsua bilakatzen dela, geure oinarria da bultzatzea kontsumo arduratsu bat. Informazio maila partez ere bai badaukagu furgonetaren barrun laborategia, eta horretan analizatzen ditugu sustantzia ilegalak. Holan jakingo dugu zer daramaten, eta ere bai jakitea gero kontsumitu, ala ez kontsumitu, ilegalak dienez eta prospektorik ez dakatenez, orduan jakiteko zer den. Eta Euskal Herriko jaiez jai mugitzen gara, eta aurten badirudi bilabonan geldituko garela ere bai.